Bizitza unibertsitarioa zer den jakin nahi duzue? MGPko kolektibo guztiari zuzenduta dagoen ekintza ez kurrikularrak dira. Bai ikasleendako, baita langileentzako ere. Zure garapen eta interes pertsonalei erantzuna ematen dieten ekintza, tailer eta aktibitatez osatuta daude. Lau arlo desberdinetan banatzen dira: kultura, solidaritatea, ekintzailetasuna eta kirola eta osasuna. Zure garapen ibilbidea hornitu eta aberasteko balioko dizu. Une ederra da harreman berriak sortu eta elkarrekin hezkuntza ez formaleko ibilbidea egiteko. Ni ekeak definituko nituzke hiru hitz honekin. Lehenengoa lagungarria, bigarrena atsedenaldia eta hirugarrena eta importanteena sormena. Unibertsitatetik kanpo mus eta autozainketa tailerretan parte hartu dut. Eta lagunekin egoteko eskusa bezala hartu dugu eta gure artean harremanak sendotu egin dira horregatik. Azkenen eke hauetan parte hartzea aberasgarria da, deskonektatu egiten duzu. Azkenen sartzegea bukle baten azterketengatik edo ikasketengatik eta denbora pasa bada, gauza ezberdinak ikasi eta lagunekin ondo pasatzeko. Martxan dauden ekintzetan izena eman dezakezu edo proposamen berriak ematera animatzen zaitugu.